Eta badakizu segundan gaur? Noski, abenduak 3. Asisko Xabier, euskararen eguna. Eta zein gozu euskararen eguna ospatzeko? Batipat, euskaraz hitz egin. Aldoten guztiekin. Ze oso garrantzitsua da guretzako euskaldun guztientzako euskaraz hitzea eta euskararen egunean. Eta gaina badakizu datorren urtea begira, arnasgune bezala izendatuta dagoela Aramaixo. Beraz, tokatzen zaigu horri erantzun bat emutia. Euskal Herrian euskaraz nahi dugu hitz eta jolaz, lan eta bizi euskaraz eta hortaragoa. Zer da euskara zuretzat? Euskara niretzat, hizkuntza bat gure hizkuntza esango nuke. Euskaldun egiten gaituena euskara da, beraz ama hizkuntza eta zentzu ematen digona gure izateari. Aitita eta zuk nun erabiltzen duzu euskara? Nik euskara aldudan leku guztietan. Ondo dakitenekin, batez be. Da, gutxi edo ezinean dabiltzen ari ere, saiatzen naiz, lehenago goitza beti euskaraz, eta hortik tiratzen saiatzen naiz. Eta bai, nik euskarari baita bai. Eta bai, nik euskarari baita bai. Eta zu Maili, nun hitz egiten duzu? Nun erabiltzen duzu euskara? Ni normalian erabiltzen dut euskarazko lagunekin, etxian, eskolan eta aldoten tokidanetan. Eta Aitita, zu gaztie zinenean hitzezuzun euskaraz? Noski. Nik gazte nintzanean euskara bakarrik nekien. 6 urtekin hasi nintzen eskolan, eta han erdera ezagutzen hasi ginen, baina aurretik dana euskaraz, eta gero ere kosta zitzaigun. Hainbat borronka jaso genituen, erderaz egin behar zalakoa esaten zutenean. Aitita, zuk eduki duzu ohituraren bat euskarazko abestixak abesteko edo? Bai, gure gaztaroan euskal abesti asko kantatzen zen. Gaur ez bezala, kale giroan, tabernatan eta askoz gehiago kantatzen zen eta danokaina. Helduak bezala, gazteak, elkarrekin kantatzen genuen, eta aldi berean ikasteko aukerare ahetxek ematen zigun. Eta zuek, Maili, kantatzen duzue? Euskal abestirik kantatzen duzue? Edo zein euskal abesti gustatzen zaizu kantatzea? Guk normalien festaren badaukugunen beti guztetak jaku pilo bat, dano batera abestie. Batez gure gelako guztetak jaku errezen dituzte sorginen eta aldapan gora. Bai dauku oso gustuko untzan edozein abesti eta untza eta olako abesti eta barrolakoa. Eta etxian edo etxeko ospakizunetan ere bai? Etxeko ospakizunetan gutxiago ukitzen du normalien gutxiago izaten garelako, porque gelan asko ga eta guztegaku. Baina batzutan bai lehen guzuekin eta guzti dejat asko abestia. Eta bai, nik euskarari baita bai. Eta bai, nik euskarari baita bai. Amama, zuretako ze da euskera? Ni lehengo euskuntza. Niretako izen zen lehengo euskuntza eta nire txeko hizkuntza. Nire aitxetamak hizkuntzaz euskaraz itzen hauen, eta niri euskara, ni 5 urte arte ez nakizien erderaz. Eta nun erabiltzen duzu euskara eta zeinekin? Oin, zuekin, asko, eta, gero etxien bebai, dauket zamortasuna gehiago, porque lehendik erderaz itxeko gizonakin, akostumbrauz nintzen aitaitakin eta itxen erderaz. Baina ibiltzen dut euskari bebai, baina gehien zuekin. Gehien zuekin, seme alabakin bebai, Aitxura eta Txokin, Mariarekin eta Josukin bebai. Gure euskera aldatzen bada, gure euskaldunak ez gera.
Eta gaztie zinenien itzen zaben euskeraz? Ba gutxi, etxien bai, baina etxeak kanpo etxien, eske debekatuten erderaz itxeko, multien auken, baina etxetik kanpo esan itzen, San Franco denporan, diktadura denporan, eta esan itzen euskeraz, etxetik kanpo. Gero hasigitzen apurtxo bat, ni hasi nintzen unibertsitatien alfabetatzen, ikasten. Euskeri esto, clandestinamente gainea, gela baten, ezarrapetako poliziak ero esto. Euskeraz ikasten, euskeraz alfabetatzen, Euskeri berbaitxiko, banak isen gutxi gora bera, baina alfabetatzen ikesinen unibertsitatien izkututa. Eta zuk nun nintzen duzu euskera? Nik itxot, etxian, kalian, eskolan, nik normalian, lekudanetan. Eta zer da zuetako euskeri? Euskeria da, niretako, hizkuntza betitze egite dutena ez, lekudanetan, lagunekin eta hori. Etxian zure hizkuntza? Bai. Euskal Herrian euskaraz, kantu irri eta jolaz, denok atera bagoaz, naiz ez den izango erraz, aizu zatoz gu bagoaz, nirekin etorri, bidez iderri zerri, egita ezagun euskaraz, kantatu lan eta jolaz, euskara da Euskal Herri. Euskaraz, nun ibiltzen duzu euskerie? Zeinekin? Nik euskera zindot betidanik, etxian, kalian, eskolan, leku guztietan, nire lagunekin, nire gurasoekin, nire amama eta aititakin, danekin. Zuri ze euskal dantza guzteta jatzu gehien? Nire guzteta jat asko, nabil koruan, guzteta jat kantetia, eta batez be, kantetan hau euskerazko kantuak. Gaztea zinanien, euskera zeitezen zuk? Gaztetan, euskeri etxin beti egiten gen. Baina nik maikin jaixo nintzen, da 26 gerri ez da jozan. Da orduen eskolan da erderin bizan. Da galduzan asko euskeri. Zer deldunezien profesoriek. Da naiz de txienein, de kalienein, beti galtzen da. Naiz de txienein. Egunero euskera nun erabaltzen duzu? Nik aldaten danien, gutxien pelukeixen. Baina bestelan, aldaten danien. Aramaixon, euskeriek ze egoera bizi dau. Bueno, galdetutze talabiei, desan duzte. Neure ustez bebai. Personen nauzisek, euskera zeiten da, nauzisok. Horre, bizen bitartek buek, uniek egiten dago asko euskeraz. Uniek txekitzuei, itxentze euskeraz. Gero hor bizen bitxardien, bastak nik erdera naztute dauen, batzuk egin gora hoetxin, jatorriz, hor ez da genik. Gaurko ekimena oso polititzen da. Aspaldi ikusi bari. Bai. Persona nauzitxe. Profesoriek eta uniek, danok alkarrez kantuen. Bai. Bai. Ni posi-posik egonaz, danak egin zuten, zen nire birloatxo irurteko da haintxe ondata. Bueno. Edurne, zuetako zer da euskera? Bigarren ama. Zetia. Bigarren ama. Ar, ir, hor, ur, arri, herri, irri. Arri, herri,